Atxaldeon, ikusentzule guztiok, hemen gera gaur Eulatetik zuzenean, San Fermin torneoko laugarren jardunaldira. Gaur Eulaten festak ez direla, giro pare bagean izango dugu jaialdia eta jada pelotaria berotzen ari dira. Laiztar izan ditugu prest, partidu hasteko eta pelotariak aurkeztuko ditugu segidan. Gorriz direnak Natale Aramburu eta Olatz Ruiz de Larramendi, bertako pilotaria, eta urdinez Iera Iturriaga eta Iriazi Zabala. Hemen ere onduan gaur Maili Barrokal. Txaldeo, Maili. Txaldeo, Noiana. Bueno, oain arte ikusi deunakin, San Fermin torneuen, ja atzo izan genuen jardunaldien ikusi genituen, ja finaleako txartelakin bikote gazte bat, bi Leire Galdeano, bueno, Leire Oskoz aurrelari eta Leire Galdeanokin, eta gaur beste jardunaldi bat. Ze impresioak azu gaurko partidukin? Bueno, partio gogorra espero da, bi bikote oso indartxu, Jera eta Irati lehenunean ubiden oso ondo aritu zean, eta bueno, Natal eta Olatz uste gaur estrenatzen diala. Eta bueno, ikusiko zela doan partida, baina bueno, niri ustez partio polita izango da, gogorra, eta ikusiko nola ibiltzen dian bi bikoteak. Bai, esan dugu atzo bi Leirek irabazin zuela, eta ja A-taldeko bikotekako txapelketan finalista bezala salkatu ziren, bi partiduk irabazita jada txartela du, finala hundirako, eta Maite eta Andreak atzo estrenau ziren, baina ja txapelketatik kanpoa gelditu die. Pena izango, baina datorren ostiralean labriten duen jaialdi hortan, beste impresio batekin, gelditzeien, Bai, pena izan zen atzoko partio oso horra izan zen, baina bueno, pena horre partio horretik aurre Andrea lesionatu zala. Baina bueno, partio gorra izan zen, eta bueno, azkenean bi Leirek irabazi zuten, eta bueno, finaleako txartea lortu dute, merezita. Bi partidak oso ondo jokatu dute, eta bueno, gaur Jera eta Iratik irabazten badabe finala zerkatu gozean, eta Natalek eta Olatzek irabazten badabe, hor txegongo zian. Eta bueno, ikusiko nola joan gaurko partidua, eta bueno, abertzinek irabazten da ben.
Bueno, ja da hemen prest ditugu pilotari denak. Epaile jaunak ja esan die gerturatzeko. Laizter izango da ja aurkezpenakin. Eta gaur gure onduan beste inbitatu berezi badaukagu, Maite, Ruiz de Larramendi, atxaldeon. Kaixo, atxaldeon. Bueno, zure herreien gaude, festetan, San Fermin torneoekin, ze giro. Bai, la verdad que bueno, encantadas de poder estar aquí en mi pueblo, después de todos estos años y que nos sigan trayendo en el torneo San Fermín, pues la verdad que muy especial y encantada, pues bueno, viéndolo desde la barrerilla, pero muy a gusto, muy contenta. Erki bai, oentxe epaile jaunak ja txapa botau, urdin, iera iturriak izango dugu, aurreneko sakia ateatzeko. Bueno, esan berta hemen, atzo bikote gazte bat izan genula, eta gaur beste bikote gazte, oso gazte bat, gorriz. Sasoi beten daude, aber gaur ze erakuste guen. Bertako da, olatz eta ondo ezautuko frontoia. Ia zemoz, haitzenan askotan herrien bertan bakizu, nerbilo batzuk eizetea maili. Bai, azkenean nik uste olatzek hemen jokatuta bagoal nervio puntuat eukiko dela, baina bueno, azkenean frontoia oso ondo ezagutzen dau. Nik uste dute ongi jokatu gabela eta bueno, ikusiko zelako partida irtetzen den. Espero da partio politxa irtetzea, ikusle asko etorri da frontoira. Eta bueno, a ber zela hasten da partidua. Hoi da, giro politxa dugu frontoian da, ia, zemozko jaialdi jatatzen. Sí, la gente se va animando poquito a poco, van llegando ahora, después de las comidas y la verdad que bueno, pues teniéndole aquí a Olatz y siendo del pueblo, pues bueno, siempre anima, ¿no? Para ella es un poquito esos nervios, esas ganas de querer hacerlo pues todo lo mejor que sabemos y bueno, pues siempre impone, pero bueno, los primeros tantos y luego seguro que rompe y que sale un partido peleado y reñido y bonito. Iratik, ozta goiak libratu, nagore Natale gatzea. Iratik, jaso, Olatz, astentze palota. Zapa baina moztuta eta tanto. Bai, bueno, tanto polita izan da lehengoa, esan bi atzelaiak oso ondo ditu dira, aurrelaiak ere. Eta bueno, Olatzeko oso ondo moztutako pelota izan da, hor txapa gainean, eta bueno, gorrientzale lehengo tantoa. Eta bueno, oin Natalea sakea, eta berikusiko zela sakatzen da ben. Oda Natale sakea. Sake ona, luze. Atzea hierak. Baztartuta, Olatzek, jaso. Iratik bildu. Olatz berrize. Iera sartzea. Pelota bastart. Jaso. Natale aukera. Iratik jaso. Buelta hierak. Natale aukeran. Moztuta txokoa. Oso ondolu. Earkin moitu du hemen Natalek pelota, Eta urdine defensan ibili die. Azkenik, earki buko du Natalek. Tantu hor luze moztuta. Bai, nik esan nengonek gorriak oso ondo hasiala partiduan. Olatz atzian ematen eta Natale aurrean oso ongi mugitzen pelota. Eta bueno, oaingoz bi eta utz, gorriak aurretik. Eta bueno, a ber zela dijoan partidua. Sake ona Natalek, baztartuta atzen, jaso Iratik, baina gora.
hirugarren tantua gorrintzako. Lurrare pixkat emateu irristak hor xamarra ote da hon, ez dakit. Segun ze jokalditan hor moitu bertanien o mugimendu azkarra dienien, eragotziko horrek. Bai, nik uste dela pixka frontoia irristak hori. Uste ditu pelotaia pixkat iristatzen, baina bueno, nik uste jokatzeko ondo dagoela. Jasto justu iratik, atzean Natalek, jaso iratik. Olatz berriz ezkerrakin, zabaldu, iratik bildu. Olatz astintzen pelota, jaso iratik. Olatz berriz atzeatu, bazartuntzeio iratiri eta tanto. Ondo bazartutu Hor Hildeako pelota geldiu zaio pareta onduen, iratiri eta ezin izin duman. Las coloradas sí han empezado fuertes, yo creo que están las dos muy serias, con ganas de sacar este partido adelante. Pero al final, pues bueno, es del Campeonato San Fermín y nadie queremos perder, y yo creo que están concentradas a querer hacerlo lo mejor posible y están demostrando esa conexión entre las dos, ¿no? Es la primera vez también que juegan Natale y Olat, pero yo creo que están cuajando muy bien como pareja y bueno, ver venir cómo viene el partido. Yera seguro que empezará en estos tantos también a hacer su juego y bueno, pues poquito a poco cogiendo ese ritmo y a ver si no se van demasiado y hacen el partido parejo, pero las rojas pintan a que le quieren dar ahí serio. Asko atzatu du Olatze, baina bildu iratik, berriz hasten du pelota Olatzek, jaso iratik. Natalek atzea, jaso iratik. Ordu aukerako pelota Olatzek, atzeatu, bildu iratik. Berriz jaso, bazartu, Natalek zabalea, Iratxokoa moztu. Iratik ezkerrez, eharki luzatu du atzea, Olatzek bildu. Irak atzea, bazartuta, jaso Olatzek. Txokuan moztu, berriz aukeran Irak, deja de harra, jaso Olatzek, baina bigarren botin izan dela esan du epaileak, gauen errepikapenen ikusiko deu. Nik ez dut ikusten garbi, baina... Hemen lurrien ez da ondo ikusten. Ez, baina nik uste dut bigarren botan izan dela. Epaile ere bertan zeon da bigarren boten izango zen. Bueno, urdine lehenengo tantoa, nik uste dut tanto ona jokatu utela lau pilotariak. Baina, bueno, oin jera bakigu sartzen danean mina handia egiten duela, eta, bueno, oraingoan ongi sartu da, hor dejadaz mina indu, eta Olatz bigarren botan heldua, así que, bueno, oin jera sakera, eta ikusiko urdina, aber segitze duten ongi. Hor dijo Iera sakea. Sake motza. Eman Olatzek eta bazartu, jaso iratik. Olatzek astintzeko pelota hau. Eharke bazartu du, seit erditik, iratik, gustu, jaso. Olatzek zabalea, propio. Aukerako pelota utzeio Natalek Olatzei, baino ez da akordatu oin bertzioniko eta ez da ondo sartu Olatz. Iratik ez enbazu pixkat igual engozien da behera jontzaio. Bai, nik uste hor Natalek engainoa egin duela, baina, bueno, igual Olatz pixka despistatuta harrapatu dotzala, baina, bueno. Eta urdinak bigarren tantua, eta, bueno, nik uste dut urdinak partida sartu diala, eta bernola zeitza ben.
Jaso, Olatzek sakie. Natalek atzea. Atze Iratik. Olatz pelota astitzen, bazartu indio gaina, pelota txarra garri du, eta tanto. Oso ondo da asmatzen Olatzez, atzien, eta hor bazartzen asmatzen nahi da, eta miniten nahi zaio Iratidi. Bai, nik uste dut Olatz oso ondo sartu dela partiduan, hor pelota astintzen, pelota baztertzen, eta oraingoan oso ondo sartu eskerparetara, eta bueno, Iratik ezin izan dau pelotari jaso. Bost eta bi Gorriek aurretik, Natala esakea. Natalek sakea bizi-bizi, jaso Iratik. Olaztek atzea, bildu Iratik. Berrize hasten du pelota Olatzek. Bildu Iratik. Erdi-erdia, Zuluze, Aso Ierak, ezkerrez Olatzek, Ierak, txokua moztuta, pikea, eta tanto. Bai, nik uste dut hor jera sartzen den bakoitzan mina handia egiten da bela, hor oso ondo asmatu du mosten pelota, eta hori, horre tanto itea lortu dau, eta urdinak 3. tantoa. Eta nik uste dut urdinak partida sartu dela eta partidua oso gogorra ikusten da. Iera sakea. Sake motza da baztertuta, sake txarra zan benetan, eta Olatzek ezin izin du eman. Bai, sake oso ona Iera jan eskutik, oso ondo baztertu dau pelota, eskerparetan sartu dau eta Olatzek ezin izan dau jaso. 5-4 Gorrik aurretik, baina gainen ditue. Ya van poquito a poco, ya les tienen ahí pilladas y bueno, pues a ver cómo seguimos. A la izquierda Olatz a veces no termina de colocarse tampoco muy bien y bueno, pues ahí tiene un pequeño agujerito en el que hace sus fallos, pero bueno, Yera le va a aceptar, le va a buscar y a ver lo que pasa, ¿no? Siempre cada pelota pues intenta hacerle ahí algo, pero pues eso, a ver si ahora a las jóvenes no les viene un poquito la prisa, saben mantener ahí y siguen en la pelea. Hain partidun gehixo sartzen hasi da Iera atzatuta, eta nik uste aukera daukanean miniten saiatuko gala, eta momentuz bentzatu gain ikusi da, lortzen nahi dela, sartutako minitean, da 5 marka hori daukagu. Eta berriz sakea Iera. Sake txarra aure, jaso egin du Olatzek oso ondo. Iratik pelota bildu. Olatzek aukeran. Luze erdi-erdia. Natale berriz. Atzea. Olatzek. Zaprastekoa. Jaso Iratik. Aukeran Olatzek. Atzeatu. Bildu Iratik. Aukeran Olatzek berrizen nahi du nahiteko. Ierak luze, moztu. Natale, jaso. Berriz tejada bat Ierak eta berriz txosta bilautuz, eharka asmatu du. Bai, nik uste esan dugu moba, no? Iera aurrian oso ondaria asmatzen, zabala botata, dejadak egiten, eta bueno, oin dejada oso ondo botatak izan da, txosta bilatu du, eta bueno, oin urdinak aurretik, nik uste urdinak oin partiduan sartu diala, eta bueno, oin gorrien eskutik, deskantxo eskatu dabe, ondo eskatuta, eta bueno, ikusi beharko hemendik aurra nola joan partidua.
Bai, sarreran ikusi dugu ez, Gorrilek oso antxufa eta hasi die, Alkar ondo hartuz, eta Urdinek, aukera gehion bila bezala ez, behan aukera bila ezin da, Iratirire atzen nik uste hankak ondo jarri ezin da, ibili dela, eta beti zailtasune die hor pelotan ondo gozatzeko, hankak beharrezko die ondo kolokatzie pelotan ondo iteko, eta baina ikusteite hor koakolatan bustitzen hankak, eta pixka-pixkat hobeto jartzeien, lau pelotariek komodo jarteko. Daiera sakea, 6-5, Urdinen aurretik. Daiera sake ona, bazartuta. Justu emando Olatzek, atzea berriz Daierak. Olatzek bildu. Iratik, atzea. Olatzek aukeran. Atzea Olatzek, Iratik bildu. Atale ezkerrez. Jaso, ira ezkerrez Zabalea, Natalek luze moztuta, Jaso Iratik. Olatzek aukeran Zabaletik, ez du ondo aprobetxatu, hortxe Natalek aire sartu da hor txokoa biltzeko pelota, baino txapara juntzaio. Bai, intentzia oso ona zan, baina txapara juntzaio, baina La intención era la que cuenta, entra muy bien Natale, buscando ahí ese aire ahí, pero bueno, pues oye, por lo menos hay que probar. Ira sakea, bazartuta hori, 6-tik Jaso Olatzek. Ira berriz aukeran. Hortxe lautardien Olatz ezkerrez, Jaso. Ira ezkerrez. Zabaldu du. Oso ondo moztu ezker zierra horrekin. Eta asko zabaldua, Natalek ezin izan du bildu. Ez, gantxo oso ona izan da hieran partetik. Zabala nik uste dut bastante libre zegoela, eta oso ondo botatako izan da. Eta nik esango neban oin Urdinak oso serio da hiera. Irateatzean oso ondo pelota baztertzen, eta hiera aurrian daukanean sartzen, eta tantoa bukatzen. Eta ikusi beharko, baina Gorriak seguramente segingo dutela, partio luzia da, eta ikusiko. Jaso Olatzek zaile, Ira aukeran, atzeatu. Olatzek pelotazo behar bat, atzea, Iratek bildu. Olatzek berriz zapratekoa, atzea, Jaso Iratik. Baztartu intzaio, eta tanto Iratik oso ondo baztartu dut bilduta, eta ezin zendu bildu Olatzek. Hori, esan dutena, azkenean Urdinak oso serio ari dira, Irati atzean oin pelota oso ondo astintzen, eskerra bilatzen, eta hori, oin oso ondo sartu hau Iratik esker paretara, eta Olatzek ezin izan dago eraman. Ira sakea, sake motza, baztartu du, Jaso Olatzek, Iratik baztarretik, Jaso, Olatzek aukeran, Zabalea luze, Jaso Iratik, justu zapagainean, Natalek atzea, hortxe aukeran berriz Olatzek, atzea, Iratik ezkerrez, Jaso, Natale aukeran, zabaldu du, Jaso Ierak, Olatz ezkerrez, atzea. Iratine motz geldiu zaio, baina Jaso egin du. Hortxe Natalek atzea. Berriz Olatzek aukeran, atzea. Berriz beste pelotazo bat, atzetik bildu Iratik.
Natale ezkerrez, txokote txokoa, jaso Ierak, Zabaletik, Olatzek, bildu, Iratik ezkerrez, jaso, Olatzek, luze, txokora, jaso Iratik, txapara juntzaio, pelota zaila ezan, da, ozta, ez da alau, txapara juntzaio. Bai, Olatzen partetik tanto zona, no? Oso ondo atzatu hau pelota, eta hau azkenengoa oso ondo ongi baztertu dau, eta Irati justu-gustuan ez da heldu, txapara. Eta bueno, ingorriak berrio, Natal ezakera, eta ikusiko pelota honekin, zela eritzen dian lau pilotaiak. Bai, Olatzik uste dugu ez, hor pelotazok luze nahi ditula, indartxu, baztartu eta betire min gehioitea, eta hortxe aseran asmatu berkou, oain bezala min gehioi nahi baldin bau. Eta hortan saiatuko iritzi zain nahi. Sí, yo creo que sí, ¿no? Al final, muchas veces pegando la pelota atrás no se consigue todo lo que quieres y bueno, haciendo bajando un poquito la pelota y con esa velocidad, esa fuerza que le sabe dar, pues bueno, puede hacer mucho más daño y tiene que darse cuenta también de eso, ¿no? Entonces, bueno, a ver si aprovecha y yo creo que sí, porque bueno, el premio que tiene en el pase a esa final o seguir en el campeonato pues es importante y yo creo que el partido, aunque está en los primeros tantos, pues va a ser duro, largo y que van a pelear las dos parejas muchísimo. Oain ikusian tanto hau ez, atzea hortxe ibili die, eta azkenien Ierak dejada batez, eark ikusi du hor utxunin untzeon da eark esmota buko du tantue. Bai, Ierak hor aurrean bi kuadruan pelota errez bat utzi diote, eta bueno, oso ongi butokatutakoa izan da, dejadaz, esker pareta biatuz, eta bueno, Natalek ezin izan dago eraman. Eta 10-6, urdinek aurretik. Iera sake txarra Olatzentzako, jaso. Iera ezkerrez, ezkertzi errez zabaldu, Natalek bildu. Iratik atzea. Paretatik Olatzek jaso, baina kanpoa izan da. Asko barzartu zaio, azkenien Olatzi eta ezin izen du kantxan barrun sartu pelotai. Bai, oso urdinak oso ondo pelota baztertzen, no? Eta hor eskerpaetan mina egiten, eta bueno, Olatzek ongi eutxi jo, baina bueno, Zabalera jun jako, eta hori urdinak nik esango neban, euren lana oso txukuna egiten, eta bueno, ikusiko partidua nola joaten da, baina bueno, oingoz urdinak euren lana txukuna egiten, eta bueno, gorria euren maila hobia nik uste eman beharko da dela. Justu, Ierak bueltatu, barrun da, Natale bota duen pelota, Iratik pelota zaila jaso Zabaletik, Olatzek atzea. Ierak berrize moztuta txokuan baztartu, Natale jaso, berrize dejada txokuen, eta tanto. Hortxe nahi asmatzen, Baekile hor zailtasunak egitzen jola txokuen, da gaina abitzie kostatzea. Piskal lamentxo daolako eta hor asmatzen nahi da Iera txokuen bukatzen. Bai, Iera pelota aurrian asko eukitzen eta aurrian oso trebia da bukatzen, eta bueno, hor txokuan minari egiten, eskerpareta hori bilatzen, eta bueno, Iera dejada horrekin oso ondo asmatu dau, eta gorria, Natalek ezin izan dau eutxi, eta bueno, nik uste gorria errazen egin behar dutela, partida aurrera nahi bada beraman, eta bueno, ikusiko. 12-6 partiduko aldei gaundina deu. Oantxe, bipar eta txost moduko bat atazaio hierai, eta bi jentartea galdidua, Nataleia Zabale ohunda zeon da eskerrakin ezin izin du bildu. Bai, nik uste jeran intensioa zela bi pareta itia, baina igual hor txos bate aurkitzu hau paretan eta pelota bote raro bat indau eta ez da irten Zabalera asko, eta bueno, Natalei ez ustean harrapau dutza eta ezin izan daue eraman. Sí, cuando vas por delante pues siempre sueles tener un poquito esas suertes, ¿no? Cuando vas por detrás no te entra nunca. Y bueno, pues esa es un poquito la calma también que llevas y van saliendo. Yo creo que la pareja roja tenía que
que hacer un parón y volver a centrarse, que no se vayan demasiado las azules. Pero bueno, cada uno tiene su estrategia y a ver cómo van. Olatzek atzea oso, Iratik bildu. Olatzek berriz zabalea luze. Bildu Ierak. Bazartu intzai Olatzi. Jaso bai, baino zabalea juntzaio. Tanto beste, tanto bat urdinentzako. 14-6. Partidua pixkan hausten nahi da. Tanto bat behar du ja Gorreiek ja reakzionatu eta berriz partidun sartu daien, ez? Bai, nik uste dut hori Gorriak erreakzionatu egin behar dutela. Nik uste dut urdinak alde handia atera dutzela, 6-14. Urdinak eure lana oso txukunari egiten. Esker pareta hori bilatzen eta aurrian jera dukanean oso ongi bukatzen. Olatz behatzean oso ondo ikusten dut, pelota ematen eta, baina Irati oso ondo ari da eusten. Eta urdinen aleti partio txukunari egiten eta Gorria hori erreakzionatu egin behar dutela, tanto bat behar dutela partioan sartzeko eta ikusiko hemendik aurrea nola joaten dan. Eso es, sí, yo creo que el hablar ahora un poquito, volver a centrarse y animar, ¿no? A tirar para arriba, que no se queden aquí paradas, que vuelvan a confiar, que salgan fuertes, porque el juego de las azules, ya saben, Zabala va a llevar todas las pelotas y Yera, cada pelota que toca, es con una intención, siempre buscando alguna cosa para hacer, un pique a la Zabala o donde vaya, y entonces ellas tienen que reaccionar, no bajar la cabeza, sino seguir peleando. Yo espero que sí, que lo vayan a hacer y tienen que trabajar mucho, pero que vayan adelante. 14-6 urdinek aurretik, Iera sakea. Sakea paleta jota bildu Olatzek, Iratik aukeran, atzea. Olatzek atzetik luze, berrize Iratik jaso, aurren aukeran Atalek, luze erdi-erdia, jaso Iratik, ezkerrez Natalek atzea, Ierak aukeran moztu, Olatzek bai, bildu Ierak. Olatzek luze zabalea, bildu Iratik. Ierak aukeran atzea. Olatzek beste pelota luze bat, Iratik. Olatzek luze, Iratik jaso. Beste aukeran luze Olatzek, Iratik jaso. Berriz atzea Olatzek, Iera atzatuta launtzea Iratiri. Berriz Olatzek, Ierak hortxe moztuta zabalea. Iratik ezkerrez. Natalek txokoa moztu. Zabaldo Ierak. Olatzek aukeran atzea. Jaso Iratik. Aukeran berriz Olatzek atzea. A ver si Natal entra, que tiene ahí oportunidades también para hacerlo, pero se va quedando y al final fallo de Olat, arrimada ahí a la pared izquierda. Hoxe esan duena leheno azkenen pareta sartu ezkeo danako hor eukitze jola zaildasunak eta hortxe asma borra daukela eta Iratek pelota bat sartu duenen, Olatzek ezin izan deman. Eta urdinek eta sendogo ikuste jau, Irate ja aseran zailtasun gehiago egitu hankak ondo jartzen da pelotak ber bezala luzatzen, baina hain geota hobeto ikuste dugu, Iera geota aukera gehiago aurrin hartzen ju, eta Gorreile berriz ezin utxunik bilauta ez, eta hemen sake bat oain Olatzek gora juntzaio. Eta 16-6. Yo creo que se está rompiendo un poquito el partido. Olatz han bajado la intensidad también. Y pues a ver si recuperan, que todavía falta mucho, en sí falta mucho, pero para ellas a veces se ve como que ya has terminado
y tendrían que volver a coger esa confianza, pero bueno, a ver si son capaces y lo que decimos siempre, ¿no? Las delanteras, pues ese trabajo que hacen, esa diferencia que a veces se ve, ¿no? Natale en un tanto ha estado casi sin tocar la pelota y sin embargo Yera, en el momento que ve que le agobian a su zaguera, pues enseguida está buscando la pelota atrás o ayudando, y simplemente para meterse también ella en el partido, que es lo que debería hacer un poquito Natale, ayudar y seguir buscando pelotas ahí, atreverse. Okera, Yerak, Ester Zierra, Zabalea, Natalek jaso, berriz Zabalea luze, Natale gairez bildu, Natalek mozuta iratek eman, bipare eta Natalek, Yera jaso, berriz Natale lurretik jaso, atzea iratik. Olatzek, moz gelditu zaio azkenien, eta ezin izin du jaso. Bai, tanto oso horra izan da, no? Lau pilotariak oso ondo ibilia hor, tikitaka batian, eta bueno, azkenian atzeko pelota olatzei motxa mark gelitzu jako eta ezin izan dago eraman. Tanto politik ikusi hau ez, moitu eta bueno, jendiak hausen nahi du. Eso es, la gente al final lo que le gusta y con lo que disfruta es con ese salseo y adelante, izquierda, derecha, la que se tira, la que abre, y bueno, yo creo que es lo que nos gusta a todos, ¿no? Ese salseo bonito, y luego pues bueno, siempre cae con esa suerte, un pique raro y al final pues se consigue ahí el tanto, pero bueno, la gente se entra en el ambiente pues de esa manera. Azkenien baita txapelketa bat izatekin tentsio gehiago da, eta askotan geixo kostatzea ez, jolasoi, aurreko jolasoi. Baina bueno. Sí, nadie quiere perder y no te metes en esos berenjenales que sabes que vas a salir a veces igual pues mal parada, ¿no? Entonces pues bueno, lo bonito para la gente pues a veces no es lo bueno para ti estando en el partido. Kusego hemengo tanto hontan Gorreiek luz bazartu dien hontan iratiri Zabala juntzaiola, eta 7. tanto egin due, pelota aldaketa du, eta reazio pixkat eugitzeuen eta berriz partidun sartzeko aukera daken. Bai, nik uste tanto hau behar zutela Gorriek partidan sartzeko, eta nik usteko pelota aldatu dute, nik uste dute pelota hau bizixagoa izango ala, eta bueno, haber oine Natale sakea, bueno, Gorriak euren maila ematen duten eta partidoan gehiago sartzen dian. Natale sake ona luze, ezkerrakin iratik jaso, Olatzek aukeran luze berrize, iratik bildu. Bazartu intzaio Olatzi, baina jaso, Yerak Zabaletik aukeran, moztu txokoa, jaso Natalek ezkerrez, Yerak bazartu intzaio azkenean, ez dakiz egin nahizun jaso bakarrik hor gauzak geixo egin nahizun, behintzat ero intzaio pelota hori azkenean. Bai, nik uste dut oso ondo baztertutako pelota izan dela, eta nik uste dut Yerak igual gehiago eraman nahi zebala, ze pelota hori oso baztertuta hasi joan, eta bueno, Gorrien beste tanto bat, nik uste dut oin erreakzion hau dutela, eta bueno, ikusiko haber partidan sartzen dian. Oida ez. Ez du etxiber da segin berda dolanen. Hay que seguir, coger la confianza y poquito a poco ir dándole, y cada tanto suma, y esto hasta el 22 no termina, así que yo siempre digo, hasta que no llegue al marcador 22, da igual lo que vayas, hay que seguir peleando, hay que seguir intentándolo y dar cada uno lo mejor que tenemos y seguir. Olatzek luze, iratik bildu, beste aukera Olatzek, atzea, iratik bildu berrize, beste pelotazo bat atzea, bildu iratik. Olatzek luze, baztartuta, iratik jaso ezkerrez. Luze, erdi-erdia, jaso iratik. Natale aukeran, atzea, baztartuta, jaso iratik. Olatzeke pelotazu behar bat, atzea, bildu iratik, hor baztartu entzaio, Olatzek jaso ezkerrez. Yera, txokuan luze, justu, baina ez zaio gaiatu Natalei pelota hoi, txapagaina.
Bai, ni uste dut, tanto ona izan dela, urdinak oso ondo baztertu dutela pelota, gorriak be hor saiatu dira esker pareta bilatzen, jerak hor oso ondo moztu dau, esker pareta oso ondo bilau dau, eta tanto ona, jera ona eskutik. Eta 18-8, urdinek. Berriz esakea, Iera. Sakea motz. Bueltatu Olatzek, Ierak berriz egatzea. Iratik, segi. Olatzek, bueltau. Erdi-erdian, Natalek aukeran, atzea. Zabalea Ierak, bildu pelota, Olatzek, Zabalea berrizen naita, Ierak aukeran, txokoa moztuta jaso Natalek, atzea Ierak, bizi-bizi, jaso Olatzek, Zabaletik, Iratik, bildu ondo, Olatz, ezkerrez, jaso, berriz txokoa moztuta Ierak, jaso Natalek. Berriz aukeran hor deja da, Natalek jaso eta atzea. Iera berriz aukeran, bipareta. Eta tantu oso ondo ikusi hor, biparetak engaina mina ondo jaitea hemen. Natalea atzatuta zeon da horre arki ikusi du Ierak, eta bikain bukau du. Bai, oso tanto polita Ieran eskutik. Horre aurrian bakigu mina handia egiten duela Ierak, eta horre Zabalan toki asko zegoen, eta bi pareta oso ongi botatakoa izan da, eta Iera entzat beste tanto bat. Eta 19-8. Y Yera, en cuanto ve el hueco, ve ahí una manera, no deja dos pelotas en el mismo sitio y le ha salido en dos paredes perfecto. Y desde aquí muchas veces también es más fácil el ver esos huecos, ¿eh? Estás y pues a la derecha, a la Zabala, pues yo creo que podían buscar también un poquitín más ese juego, pero pues luego estás dentro y se ve todo de otra manera. Pelota zail bat jarri zaio Irati hor. Olatzek luze botadun hortan, eta ezin izan du jaso. Bai, Olatzek oso ondo baztertu pelota, eskerpaetan oso ondo sartu hau, eta Iratik nahiz eta utzi txapa azpia jujako, eta gorrientzat tanto, ni uste tanto hau behar zutela partidan berri sartzeko, hemen partida 22 ez da bukatzen, eta segi egin behar dute. Mentxe Natalek, ia sake behar bat atatzeun. Sake ona atzea, jaso Iratik, Olatzek, atzea pelota hori, jaso Iratik ezkerrez, berriz aukeran Olatzek, atzea, bildu Iratik. Olatzek atzea, Iratik bildu. Atzea berriz koskamato jota gora indu horrek. Jaso Iratik ozta. Atzea berriz Natalek, Iratik jaso. Bastar pentsio Olatzi. Ondo jaso du. Ierak, atzea honeke. Ezkerpa eta bilduz. Jaso Olatzek. Berriz luze. Irati, atzea. Ezkerpa eta atxita, jaso Olatzek. Zabalien deja eharra Ierak. Eta Natalen naizta ailauden ezin izin du hor ja jasotzek euki. Bai, nik uste dut Ierak oso ondo engainatu abela, ze Natale pententetxoan txokora jungo zala berrio.
Baina, bueno, azkenengo momentuan oso ongi aldatu da Jerak eta postuakin Zabalera bota hau dejada, eta, bueno, Natale nahiz eta heldu, bueno, ezin izan dau eraman, eta, bueno, 29 nik uste partida hautsi egin dela, baina, bueno, nik uste gorriak egingo dutela, eta, bueno, ikusiko berra azkenengo txampa nola jutean. Partidu etetia erabaki du gorriek, nik uste ondo erabakitakoa, pixkat, arnaz pixkat hartu, ideiak pixkat akalarau ez, zein behar duen, behintzat bere buruak istutu gabe gehiagi lasaitu, eta berriz partidun sartzen saiatu ez. Eso es, no dejar a la idea esa de que se va a acabar, pues intentar quitar de la cabeza, pero bueno, ya es en el tanto 20 ya pues es complicado, aunque bueno, pues a ver si hacen una pequeña remontada, por lo menos unos tantos más y vemos más partido, ese salseo ahí adelante que bueno, es lo que decimos, ¿no? En un partido de competición pues a veces es difícil el querer arriesgar cuando no te está saliendo, pero bueno, yo creo que a ver si prueban, a ver si se atreven. Hortxe 29 urdinen aldeko markadorea, eta sakea hiera, sake motxa baino ondo atatakoa, Olatzek bildu, luze hor txokoa, Iratik atzea, Olatzek ondo bildu, Iratik nahiko goiti pelota baino jaso, atzea Olatzek. Olatzi pixka bazartu entzaio eta ez da komodo jogor. Zabalea hierak eta ez dakit dejada saiak grabe eitea jundan, jasotzea bakarrik jundan, alde intzaio Natalei. Nik uste nahiko burumak horrek uste jot bilek ez. Hor pelotoi jasotzeko ezun Natalek ondo hilau da, baino behera juntzaio. Sí, yo creo que el querer ir ha llegado bien y el buscar un poquito largo también aquí en la derecha, pero pues bueno, no le ha salido, es el último paso ahí, no ha acertado y es lo que esa mente pues que no va a su sitio. Azkeneko sakea hierak, 29. maitzakin, Gustu Olatzek, txapagainean Natalek jaso Zabaletik, beste deja bat hierak, Natalek txokuen moztuta luze, beste aukera bat Natalek, Iratik airez jaso, Olatzek atzea, Iratik ondo bildu, baztartu entzaio Olatzi, jaso, Iera berrize, txokuen hor motx, Iratik Zabalean aita, bildu Olatzek, Iratik luzez Zabalea, bildu Olatzek ondo, dejada Natalek, jaso Iratik, eta hor epaileak buelta eskatu du, enbazu pixkatin jautei honor Iratik, Natalei, da bueno, berriz errepika buko tanto hau. Nik uste hor Iratik pixka traba egin diola Natale eta bueno, ezin izan dabela pelota ondo jaso eta bueno, buelta eman dute eta bueno, beste tanto bat. Bueno beste sake bat egeran azkena esan dugu, baina azken bigarren azan. Sakie motxa baino erdira, jaso Olatzek. Iera gaukeran, atzea, baztartutako pelota, jaso Olatzek. Iratik, atzea honeke, beste pelota bat, atzea, ondo paretatik, jaso Iratik, aukera Natalek Zabalea, beste deja bat Ierak, airez Iratik ondo, dejada Olatzek txokuen, Iera jasota Natalek zabaldu, da oso politia tantoa hore. Aurren aminen du Olatzek hor txokuen moztuta, Iera justu jaso dut, Natalek oso ondo ikusi du jokaldi hori eta Zabalea hueko zeon da oso ondo
zabaldu du, eta tanto behantzako. Muy bonito, la verdad que sí, que ha abierto ahí muy bien Natale y bueno, es lo que se está esperando el público también, ¿no? Yo creo que la gente está con ganas de partido, de esa reacción, que no va a haber mucho margen, pero bueno, cada tanto pues se animan y la que verdad que pues se agradece, ¿no? Que Natale y que ese esfuerzo que están haciendo, pues que consigan ahí esos tantos así. Bai, azkenin ikuste batzutan ez, ja partidu galdutzat ikusitegotan hor, ja, tanto igoben egitituela atziti datoztenak, ja, eta, bueno, aber ba, reakzio hori pixkat eugitzegoen da partidua pixkat animatzeko berriz, bukaerako tanto batzu ikuste joan. Eso es, al final, pues bueno, el público está deseando, ¿no? de poder ver y pues estaría muy bien y bueno, dándole ese punto de emoción que al principio creíamos que iba a ser así más parejo y se ha roto, pero bueno, pues a ver poquito a poco si volvemos a tener otros tantos para disfrutar. Olatzek era aukeran, txokuen, Natalek jaso ezkerrez, Irati ezkerrez hor txokotik. Jaso justu guztun, Olatzek aukeran. Atzea. Bildu Iratik, Olatzek berriz aukeran, atzea berrize. Atzea berrize Olatzek, pareta jaso Iratik. Berrize Olatzek, luze azpitik, Iratik bildu. Oso atzea berrize Olatzek, pareta bilduta gaina, jaso Iratik oso ondo. Natale, luze. Iera berriz. Olatzek, azpitik atzea, jaso Ierak. Olatz berrize. Iera ezkerrez, zabaldu, Natalek bildu txokoa. Natale berriz, atzea. Olatz ezkerrez, jaso. Iera jokuen. Txokoa moztuta. Jaso Natalek. Berriz zabalea. Natalek bildu. Ierak ezkertzierra. Natalek beste dejada bat txokuen. Ierak jaso. Bipareta eharra. Natalek. Eta naiz eta Irati abitu dan, ezin da jau oso azkarra jokaldi hoi, bipareta justu-gustuko baina oso ona eta tanto behentzako. Bueno, gorriek behan tantotxo batzu egiten nahi dira eta hemen publiko animatzen nahi da. Eso es, ahora y pues bueno, yo creo que las dos un poquito más tranquilas también. Ya la desesperada, pero están haciendo pues los mejores tantos, ¿no? Y van ahí en esa pelea y pues acaba de meter Natale pues un dos paredes muy bonito y lo que decimos pues para el público pues es una maravilla. Bueno, eta 11. tantu lortu du eta sake honek Iratirik gora juntzaio ezkerparetan 12. Bai, nik uste duten gorriak erreakzioa egin dutela, eta bueno, partida ez dutela etxi eta segingo dutela. Eta bueno, aber nola bukatzen da, baina bueno, ematen da hori, jendeak ez duela nahi amaitu partida hau, disfrutatzen ari diala eta ea holazen segitzen da ben. Beste sake txar bat Iratintzako, jaso ezkerrez, Natalek atzea, Irati ezkerrez berriz, jaso. Olatzek aukera, luze atzea, jaso Iratik, justu-gustun, Natalek atzea luze, Olatzek zabaletik bildu pareta sartuz, Iratik jaso, motxien luze, atzea Olatzek, jaso Iratik. Berriz hor, dejada moko bat pronto izan erdi-erdien, baina ustekabeen arrepau du oiera, atzatuta zeon da hor ondata zaio Olatzi eta beste tanto bat gorrien alde. Sí, Bai, no se lo esperaba, yo creo que no se lo esperaba
Yera tampoco, y pues bueno, porque lo que normalmente Olat nos tiene acostumbrados es a esos pelotazos largos que pega con mucha facilidad, que saca muy bien la pelota atrás. Entonces, pues bueno, siempre esa falta de mezclar esas jugadas cortas y bueno, cuando las haces, la verdad que hace muy bien. Y en este caso, pues lo mismo, pues le ha salido una pelota que no se lo esperaba y la cortaba ahí perfecto. Etenalde ja urdinek eskatu dagoen gontan, azkenien leno hile partidun bukaera zehala eta gorreiek eskadue, matetzen ja partidua ja bukatzeko zehola, baina ez du etxi eta tanto batzuk indituen horrekin, azkenien urdinek etetioa pentsau due. Hay que seguir, aquí no quiere terminar nadie, ni las pelotaris ni el público. Aquí en Eulate siempre pues bueno, hay una buena respuesta de la gente y es de agradecer. Entonces pues bueno, cuando estás jugando pues el tener la grada con público pues es una gozada y siempre pues da pena cuando llegas al 22, estás deseando llegar, pero también de agradecer al público pues bueno, esos aplausos y el que esté ahí. Zabalea Natalek Ierak hor txokun moztu, justu hor Natalek bildu du, jaso berriz Zabaletik. Olatz, ezkerrez, justu jaso horreke, pikien Natalek jaso, berriz jaso Natalek justu, da bestetan. Olatzek eskatu dio, baina azkenien beak jotzi erabaki du Natalek eta etzaio aldatu pelota hori frontisea. Bueno, eta urdinen garaipenakin ikuste dugu ja bi garaipen San Fermin torneo hontan. Finaleako txartela lortu due eta gorriek kanpoa galditu dira ez. Penakin izango dira, baina bueno. Así es, unas veces pues bueno sale, otras no, y en este caso pues bueno, Zabala y Turriaga pues han conseguido esa victoria otra vez, la segunda, entonces ya tienen el pase directo a la final del torneo San Fermín. Y Olatz y Aramburu, pues bueno, así como nos quedamos nosotras también ayer sin poder pasar, pues bueno, unas tienen que seguir adelante y esperar al torneo del año que viene, que estaremos ya con ganas también. Bueno, eta oain elkarrizetak setea jongo gea, urdinek irabazliek elkarrizetatu gotxeu aurrena. Gusto izango gea ustet, da berz esateuen. Bueno, bikote, zorionak, gaurko partidungatik eta finaleako txartela lortu zuelako. Eskerrik asko ez, bueno, alde hortatik pozik, bukaeran estutu alditxo bat hartu du, ustez oso ongi genen makin partidu eta hor azkeneko buelta izan da, eta hor bizkoaz partidutik atea, baina bueno, zorionez azkenen garaipena lortu eta oso pozik finalen honen galako. Partidun gorriak beak hobeto sartu diezue baino, oso bizita entxupauta ikuste genitxun da zue berriz deseroso xamar, batiz bat zu igual atzetiken hanka jarri izin da irati. Bai, hoi da, Olatzek, frontoia oso ongi ezautzeo eta azkenen bentaja hortik zeuken. Baina, bueno, nire hoi da, aseran pixkoa kostatu zai, gaina irristak hor xamarra zeon da hanka juniken ziren, baina, bueno, geho partidun sartu ganen, ondo. Bai, ja partidun sartu zatenen ikustu zan zure gehiago sartu zala hiera, da hor ja txoku bilatuz da ikustu zanen etzin nabituta gelditzen ziela min indezu ez hor. Bai, hoi da ez, nik uste atzeak kargatzea izan dela beraien estrategiek, oso atzetik nik banekin iratik esaten nion, eutxin bartzula eta aukerazunen bat baztertzen egoa zela, eta nik aukera nunen hor bilatu ez, hau erasorako pilota lekue da, eta erasoan da bilenak bentaja handi dauke. Zorionak, bikote, eta ikusi goe, hilen 12ko filan alundu bertan. Hemen txeba bain bikote gorreia, horreko zaigu. Bueno, bikote,
penaz pentsatzenik, gaurko hontan oso ondo hasi zate partidun, eharkizu aurrien, da zure bai, bazartuz eta ondo, geho ze pasada o ze sensazioekin. Bai, hori hasieran ondo hasi gera. Gero aurreatu gaituzte, 6-5 zutu jarri diala. Eta, pilota aldatu digute eta nik uste horri bileala pixkat gakoat, dugu pixkat lokartu gara beraien pilotakin, eta, gero amaiera baitare guk hasi gara berri zindartzu, baino berandu. Bai ez, azkenien alde ondile lortu du, eta bukera naiz eta oso ondo berriz tanto batzuk egiten da, berriz entxufa uzate hor, partidun sartu zate berriz ez, baina alde ondile zan da hor zaila hori zitea lanak. Bai, azkenen, esan duna ondo hasiera, baina berandu gehi hartu behize martxa, erdialden ja partidutik atagea ezkenen barrun da behaiek oso ondo ibili die, eta bai bukaeran erreakzionatu du behize, baina ja behar duzan. Alare, bukaeran, tanto txoi eginez beste sensazio batekin bukatzea ez? Bai, azkenen ez da irabaztea, baina marka pixkat gehiago boro biltzea, ez da, bai, pixkat hobe, baina, naiz da finaletik kanpoa galditu ez, ja finaletik o txapelketa otatik kanpoa galditu, urrengo hilan behatzien lesakan beste partidu daukazue, eta irabazta jungo zatezuek berrize, eta partidu horren sensazio hobeokin, txapelketa bukatzeko? Bai, behatzen ondo jokatzen dugun, irabazta lotzen dugun, baina bestela sentsazio honekin gerau, eta hori, pena final hortan ez egota garren, baina, behatzen nola doan. Animo neskak eta urrengo bat arte. Amagi, atxalde politxe pasadeu hemen. Partidu politxe ikusi jau, tanto honak ebai. Eta maite, ze espero dugu urrengo final hortako ja txartela bi bikote badoke, paletja gazte bat, eta erdik gaztea bestie. Ahí está, un poquito de todo, ¿no? Al final, pues esa juventud por un lado y un poco veteranía también por el otro, yo creo que va a estar muy muy bonita también. Y pena, pues, de las que no hemos podido llegar, pero encantadas de poder estar ahí, pues viendo el día 12 en el Frontón Labrit esa final y el primero el día 5, que a pesar de no estar en la final, pues estaremos dándolo todo y haciendo en ese acto benéfico a favor del síndrome de Down, pues como si fuésemos a pasar a la final. Yo nunca he jugado un partido en el que no he dado todo de mí, así que intentaré, gozarla sobre todo y pelear. Leire euskoz da Leire galean oditeu. Finalistetako batzuk eta gaurko garailek bestiek Iera Iturriaga eta Irati Zabala, nolako partidua finala ikustezu Magi? Final politxa eta gogora, no? Bi bikote oso indartxu heldu dira, Iera eta Irati, txapelketa oso nahi dabe, eta Leire eta bi Leirek bai, eta amabian finala izangoa, Labriten, jende asko hurbilduko da, San Ferminak izango da gaina, eta nik uste partio oso polita eta gorria irtengo ala, eta ze bikotek irabazten da ben. Hoi da, eta gaurko partidua ikusi dugu ez, hasieran gorrioik asko zobeto jardun dela, baina azkenen urdinek garaipeneko errex bildu duela, baina hau txapelketa guandik ez da bukatu, datorren hilan bostien Labriten izango geha, jaialdi batekin, eta hor ja kanpora geldiu dian finali, bikotiek txapelketatik, baina jaialdi poli bat eta tan amatea jongo jenak. Eso es, tanto el día 5 en el Frontón Labrit como el día 9 en Lesaca, pues son dos jaialdis todavía que quedan del campeonato y a pesar de que, por cómo ha ido, pues ya están ellas clasificadas, pues hay que seguir, hay que terminar los partidos y yo creo que los dos pues que saldrán a tope, además incluyendo luego el mano a mano en los dos jaialdis que nos quedan y yo creo que, bonitos para disfrutar la gente y para disfrutar jugando. Hoi da, binekako esan dugu, baina lautardiko torneua ere hor daukau, San Ferminetako eta beak estrenua izango be, eta zemoz atatzen jaialdi hoi, eta geho baita jaialdi solidario izango alako, Nafarroko sindrome dauneko asoziazioen laguntza izango delako biltzen da, sarrerako
diru hoi. Hoxe. Ba, bueno, gaurkoz hola segure kontu, eta datorren hilean bostian Labritatik. Berriz zuzenien izango gehan, nahi badezue konektau zuzenien, eta bestela berriz azaldu, berta, jaialdi polilla ikusiko aukera aukiko duta. Hoxe, animatu den hori Labritera joateko. Venga, txaldeon. Atxaldeon. Aio.